Gaur egungo testu inguru ekonomikoan, berrikuntza, hobekuntza eta lehiakortasuna ezinbesteko kontzeptuak dira. Gure artean asko dira besteak beste, fabrikazio, automatizazio, automozio eta antzeko industrietan aritzen diren enpresa txiki eta ertainak. Euskadiko enpresa sarearen ia 180%-a osatzen dute, eta askok, berrikuntza arloa garatzeko zailtasunak dituzte. Sektore horien beste aurpegia, etorkizunerako langileak prestatzen aritzen diren eskolak dira. Adibidez, Euskadiko langile heziketako sarea. Zer gertatuko litzateke batzuen eta besteen beharrak, nahiak eta aukerak batuko balituzte? Teknika, lanbide heziketako ikerketa zentroak, horrelako galderei erantzuna eman nahi dien ekimen bat du martxan, Tekagune. Tekagune programaren helburu nagusiena, lanbidezik eta enpresen arteko norabide bi norantzetako jakintza transferentzia bermatzea da. Hori bermatu ahal izateko, alde batetik ikastetxeak behaien baliabideak enpresen eskutan uzten dituzte, hala nola instalazioak, ekipamentuak, irakasleak dugun jakintza metatua, eta beste alde batetik enpresak bere gain duten ezagutza, behaien prozesu, produktuen ezagutza hori ere gure ikastetxeetara ekartzea ahalbidetzen du programak. Orain 5 urte hasitako egitasmo hau, teknikako beste programa batzuen jarraipenaren ondorioa izan da, eta txiki utzi ditu hasierako datuak. Ekimena 45 enpresa eta ikastetxerekin hasi baitzuten. Gaur egun 40 ikastetxeek parte hartzen dute, horretan dauden 225 irakasle inguru, eta azken urteetan 3000 enpresatik gora izan dabe harremana Tekagunerekin. Gero eta ikastetxe eta enpresa gehiagok egin dute bat ekimenarekin. Eta egitasmoak gero eta sektore gehiago hartzen ditu. Baina nola egiten da eguneroko bizitzan? Tekagune proiektuaren adibide bat ezagutuko dugu, eransketa bidezko fabrikazio sistema ardatz duena. Fabrikazio prozesuen etengabeko evoluzioak eta industria 4.0-ra bideraturiko teknologia berriek lehen planora ekarri dute eransketa bidezko fabrikazioa. Asko dira, industria honetarako produktuak egiten dabiltzan enpresak. Horietako bat da, Optimus Irude. Lo que tengo entre manos es el resultado. Eskuartean dudana Tekagunerekin eta berekideekin hainbat hilabetez egindako proiektuaren emaitza da. Helburua plastiko injekziozko molde konbentzional bat garatzea eta fabrikatzea zen, fabrikazio gehigarriaren bidez. Hitz egiten ari garen kasuan, pieza batzuk egin behar ziren, plastikoa injektatzeko moldeetan. Baina molde klasikoak erabili beharrean, metal impresio edo txertaketa bidezkoak, plastikozko impresorak nahi ziren, 3D inprimagailuekin eginak. Hor injekzio prozesua ikusten da, injektore batean egiten dena. Erdiko gunean moldea dago. Molde hori da hemen daukaguna, eta guk erdikoa prestatzen dugu, ez molde osoa. Erdigunean daude molde baten bi pieza nagusiak, barrunbea eta nukleoa. Moldea iztean, barrunbe hori sortzen da, eta barrunbe horretan injektatzen da plastikoa. Baina, zer sortu, zer egin nahi zuen zehazki Optimus Irude enpresak? Esta pieza es una pieza pieza hau automobilgintzako ordezko pieza bat da. Egoera hau zen. Pieza tirada txiki bat egiteko inbertsio handia behartzen metalezko molde berri batean. Eta gainera ordezko piezak azkar behar izaten dira. Egoera horri erantzuna eman nahi zion enpresak hortaz. Baina buruan zutena gauzatzeko teknologia berriak aztertu behar ziren. Guzti horrek, probak, denbora eta baliabideak eskatzen zituen. Ellos tenían en mente este proceso. Haiek prozesu hori buruan zuten
eta aurrera nola eraman pentsatzen ari ziren. Orduan, tekagune egitasmoa ezagutu zuten eta guk eskaintzen genizkien aukerak ikustean aurrera eramateko modukoa zela pentsatu zuten. Tekagune egitasmoan parte hartzeko modu ezberdinak daude. Tekagune proiektuak bi aldetik etorri daitezke. Batetik, enpresa ikastetxera etorri daiteke, beraien ikastetxera edo teknikara etorri daiteke, beraien arazo bat azaltzera, edo bestetik, ikastetxetako irakasleak enpresetara joan daitezke, ba, hauek ezagutu eta problematika desberdinak ikustera. Batetik, enpresak duen arazo behar edo egoera. Eta bestetik, ikastetxeek eskuratu nahi duten jakintza eta ikasketa. Biek bat egiten badute, alde ezberdinen arteko elkarlana hasten da. Hori egin dute Optimus Irude enpresak eta Gasteizko Egibide Lanbide Heziketako ikastetxeak. Haiek burutzen zituzten guk egin beharrez genituen lanak. Hala nola, moldearen diseinua edo mekanismo bidez pieza metaliko bat fabrikatzea. Horretarako, Egibide ikastetxeak bere irakasle eta baliabideak martxan jartzen ditu. Enpresak ez dituen, denbora, jakintza eta teknologia ditu. Eta horrela, behar duten moldearen diseinu eta ikerketa prozesua garatzen hasten da. Hilabeteetako lana da, eta helburua, enpresak buruan duen ideia hori garatu eta forma ematea izango da. Berrikuntza lan guztietan bezala, saiakuntza eta erroreak izan dituzte. Injekzio material desberdinak probatu ditugu, eta hau guztia itxatxita geratu zen material plastikoa da. Eta ikusten duzuen bezala, gune askotan apurtua dago, teknologiaren mugak probatzera iritsi ginelako. Baina azkenean, Optimus Irudek buruan duen ideia nagusi hori aurrera eramateko ezinbesteko diren molde baliagarriak lortzen ditu. Moldea diseinatu ondoren, polijet erretxina teknologiatik igaroko da. Polijet makina honekin, gainazal akabera oso fina lortzen da, ia mekanizatuaren parekoa. Eta hori da, prototipo azkain, teknologia honekin eskaintzen dugun produktua. Baina ikusiko duzue, gauza gehiago ere baditugu. Enpresa berria da Optimus Irude. 2014an sortua. Eransketa bidezko fabrikazioan aukera berriak eskaintzen ditu. Besteak beste, geometria bereziak dituzten metalezko eta plastikozko produktu ezberdinak diseinatu eta ekoizten dituzte Irude inprimagailu aurreratuenekin. Eransketa bidezko fabrikazioa erabilera askokoa da. Produktu bat egiten duen ia edozein enpresatan erabili ahal da eransketa bidezko fabrikazioa, produkzioaren punturen batean laguntzeko. Horrela, osasun arloan adibidez, neurrira egindako ortesiak diseinatu eta ekoitzi dituzte. Konplexutasun geometriko handiko produktuak sortu, eta automoziorako hornitzailerik jada ez duten piezak egiten dituzte modu azkarrean. Beti berritzen eta azten ari den industria bateko enpresetatik gertu egotea ezinbestekoa dute lanbide heziketako ikastetxeek. Tekagune programaren helburu nagusiak ikastetxeen aldetik dira jakintza berri bat lortzea, bai? Hau da, ikastetxeetako irakasleak lanbide heziketan merkatu errealarekin harremana izan behar dute. Hau da, ezin da irakasle bat 20 urtekela baten sartuta egon. Esan genezake lanbide heziketak beti izan dula enpresarekin harremana. Kasu honetan Tekagune programak aberasgarria bihurtzen da proiektuak garatzen bai dira ikastetxean irakasleen artean. Hitz klabea transferentzia da. Eransketa bidezko fabrikazioa ardatz duen adibide honetan ikusten den bezala. Ikaskuntzari dagokionez, ikusten dugu promozio hauetako ikasleak beste era batera prestatu direla. Orain plus gehigarri batekin ateratzen dira, osagarri batekin.
Egibidek eta tekagunek moldearen injekzioaren arloan eskaini diguten esperientziak eta ezagutzak balio izan digu sektore horretako ezagutza berri asko eskuratzeko. Baina baita ere uste dut haiei balio izan diela jakiteko eransketa bidezko fabrikazioak zer eskain dezakeen merkatu horretan, injekzio moldeen merkatuan alegia.